Horrelin izara barba bilzen. Landare bat da, ez da fruitu bat, zurtoina da jaten. Miren ahin ordoki laborari gaztea lanean karraskan udauntan. Duela iruzpala urte landaketak egin eta gero, bere lehen fruituak biltzen hasi zen jaz. Hemen landatua dut hektare bat. Hala, bi hektare bat ditut, baina hektare bat da landatua. Eta beraz orpusatu dira, eta jaz hasi nintzen lehen fruituak biltzen eta bestelakatzen izozkiak egiteko, fruitu izozkiak. Anauzeko lurpeza batetan munoa mendiaren pean, Mirenek arabarbak bainan ere fruitu tipiak landatu ditu, ahabia, martxuka gorri edo masusta bezala, eta ondoan 300 fruitu arbol. Adibidez, sagarrondoentzat hemen bezala lekuko motak dira, gereziak pikoak ere, eta gero beste espezientzat gehiago sekatu ditut edo motazar edo errustikoak, ara, aski azkarrak zirenak, zenta biologikoan lan egiten dut, beraz behar nituen erresistentzia bat baduten landareak. Bildu eta gero, Mirenek berak transformatzen ditu fruituak, izozkiak sortuz, laborari bakarra iparraldean produktu hau proposatzen duena tokiko fruituekin. Errez eta simple batekin, fruitua, ura eta azukrea besterik ez. Hortan berezitu niz, pixkat gauza desberdin baten proposatzeko. Gustuko haukan baitut ere hori deskubritzean, atxemaiten dut fruitua manera polit batean aintzinean emaiten duela eta produktu gormanta da. Idoki sormarkan sartua, Mirenek izen polit bat eman die bere izozkiei, milika, hainbat ekoizle saltegietan saltzen dituenak.